Udaletxeko plenuak, udal gobernuak proposatutako eta Ganemos eta Irabazik babestutako proposamena atzera botazten. Ez nola nahiko proposamena gainera, uraren kudeaketa Gipuzkoako ur kontsortziari esleituaz uraren auditoria behin betiko soluzioa emango zion proposamenari hain zuzen. Udal gobernu honek egindako lehen agerraldian, pasa den uztailean, esan genuen udala blokeotik ateratzeko lehen urratsa izango zela, eta beraz, aukera on bat galdu dugu norabide horretan. Gauzak ahalik eta ondoen egiten saiatu gara. Denbora zibili gara, proposamen ezberdinak jarri ditugu mahai gainean, eztabaidarako markoak sortu ditugu, gure disposizio osoa eskaini dugu akordioetara heltzeko. Eta lare ez dugu erantzunik jaso. Ekarpenak hutsaren hurrengoak izan dira. Proposamen alternatiborik ere ez da egon eta udalbatzarraren momentura itxaron behar izan dugu zenbaiten iritziak ezaguteko. Guzti horren ondorioa, gainera espero ziteken okerrena izan da udal gobernuarentzat. Gipuzkoako ur kontsortziari ateak ixtea. Gezurra zen, beraz, Bilduren jarrera oztopo bat izan dela udalaren akordioetara heltzeko. Gezurra da, Bilduk ez duela negoziatzeko gaitasunik. Inoiz baino jarrera irekiagoa eta inoiz baino aukera gehiago eskaini baititugu, elkarrizketa eta akordioak gauzatu zitezen. PSE eta PNV ez ziren ados jarri ekainaren 13ko inbestidura saioan, baina dagoeneko ados jartzen hasi dira. Argi geratu da, udal gobernu honi ez diotela laguntza txikiena ere emango. Egoera bitxia da oso, ez baitzuten gobernatzeko gehiengorik osatu, baino ez dute gobernatzen utzi nahi ere. Tamalgarria iruditzen zaigu. Gutxingoan gaude eta onartu dugu, proposamen irekiak egin ditugu, eta adostasuna bilatu nahi izan dugu. Autokritika egin dugu eta jarrera desegokiak zuzendu ditugu. Zein da horren erantzuna? Betikoa, blokeoa eta blokeoa. Zalantzarik gabe, honek izugarri markatuko ditu 2016ko aurrekontuak, baina baita datozen urtetakoak ere. Momentu honetan, 2016ko aurrekontuak prestatzen diatugu. Horregatik zen garrantzitsua jakitea uraren gaian zein norabide hartuko zuen udalak. Horren ez dago zalantzarik. Batzuk nahiago dute zorpetzearen bidea, beraz, aurrekontuak mailagu altuago baten eskaerarekin joango dira. Dudarik gabe, aurrekontuen bozkaketa azken aukera izango da udala blokeotik ateratzeko. Espero dugu orain artekoa baino jarrera hobeagoa batekin bai PSE eta bai EAJ bestela ezinezkoa izango da. Gure aldetik, azken hilabete hauetan, izan dugu jarrera ireki behar izan dugu. Malguak izango gara negoziazioan, marra gorri jarriko ditugu. Blokeorik ez dugu onartu.